Behin batean, bazen Marikanela deitzen zioten neska txiki bat. Aitona jarri zion izen zelebre hori, eta zergatik, bada kanela zotza izugarri gustatzen zitzaiolako Marikanelari. Marikanela oso neska bihurria zen, eta ohitura itsusi bat zeukan, barra esaten zuen gezurra. Gezurrak bata bestearen atzetik esanez ibiltzen zen beti. Behin, txokolate almendradun hartu zuen sukaldeko armairutik, eta barra osoa jan zuen berak bakarrik. Ama, txokolatea faltazela konturatu zenean, Marikanelari galdetu zion. Aizu, Marikanela, txokolate almendraduna falta da armairutik, zu jan alduzu? Nik ez, ama, esan zuen Marikanela. Eta gezur hori esan orduko, sudurra azenario handi bat adina hasi zitzaion. Izan ere, gezurra esaten zuen bakoitzean, gorputzeko atal bat hasten zitzaion Marikanelari. Horregatik oso horreza zen jakitea noiz ari zen gezurretan. Orain ere gezurra esan duzu, Marikanela, esan zion amak. Begira nolako sudurra hasi zaizun, azenario handi bat dirudi. Marikanela beldurtu egin zen bera azenario sudur itsusi hura ikusi zuenean, eta estu eta larri egia esan zion amari. Neu izan naiz, ama, neu jandut txokolatea. Egia esan zuenean, lehen bezalaze jarri zitzaion sudurra berriz ere. Hurrengo egunean, ikastolara zioala, txori batzuk ikusi zituen zuhaitz baten adarretan txorro txioka kantari, eta haiekin jolasean hasi zen Marikanela. Txoriak harrapatu nahian, salto eta brinkok hasi zen, eta putzuzulo batzuetan sartu zen konturatu gabe. Mekatzi, zapatak zikildu zaizkit, esan zuen. Egun hartan, berandu iritsi zen ikastolara Marikanela, eta zapatak lokatze zikinak zituela gainera. Ikastolan zain zeukan Andereño Maripetral. Azerra zegoen beste askotan bezala. Horrentzegatik deitzen zioten Maripetral Andereñoari. Beti azerre eta petral zegoelako. Zergaitik etorri zara hain berandu? Galdetu zion kopeta ilunez Andereñoak Marikanelari. Amatxorekin zendagilaren gana joan naizelako, esan zion Marikanelak. Eta gezur hori esatearekin batera, burua kalabaza bat adina hasi zitzaion. Orain kalabaza burua zuen Marikanelak. Andereño Maripetralek errieta egin zion Marikanelari. Aizu, nire ez esan gezurrik ere, Nik ez dizkizut gezurrik esan, Andereño, erantzun zion Marikanela. Eta gezur hori esan zuenean, eskuak ikaragarri hasi zitzaizkion. Orain, atxapar bihurtuak zituen eskuak Marikanelak, eta nolako atxapar gainera. Aizu, eta nolatan zatozain oinetako zikinekin? Galdetu zion gero eta petralago Andereño Maripetralek. Gaur goizean amak ez dizkit oinetakoa garbitu eta... erantzun zion Marikanelak urduri. Eta gezurrura esan ala, gorputz oso hasi zitzaion. Neska erraldoi gigante bihurtu zen Marikanela. Andereñoa beldurtu egin zen Marikanela inbeste hasi zela ikusi zuenean. Bera baino handiagoa zen. Baina, zer gertatzen zaizu Marikanela? Esan zion Andereñoak. Zuri beldur handia dizudala, beti herrietaka eta petralduta egoten zarelako, eta gezurrak esan dizkizut. Horregatik hasi zait burua kalabaza bat adina, eta horregatik hasi zaizkit eskuak eta gorputz osoa. Eta Marikanelak egia esan zuen, eta egiak bere Espainietatik atera zirenean, txikitu egin zitzaizkion eskuak, eta burua, eta gorputz osoa ere bai.
Lehen bezalaxe geratu zen, txikia eta polita. Handik aurrera, Marikanelak ez zuen gezurrik esan gehiago, eta andereñoak ere ez zion gehiago inori arrazoirik gabe herrietarik egin, ez Marikanelari eta ez beste inori. Marikanela, Marikanela, ipuin hau bukatu dela. Marikanelak zer esan du? Gezurra, Azizaio 8 metroko sudurra, dirudiena txerri muturra. Urra, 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 5 kiloko gezurra. urra, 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 5 kiloko gezurra. andereñoa gaur daukagu, Teatrala, herrietak egiten ditu. itzelak, Korri, korri ikusten zaio.